Zuen dantza konpainian, zatozte histori berri batekin, ez da? Amama deitzen da. Zer da zehazki Amama? Amama, gure ikuskizunaren berriaren izenburua da, eta Euskal Herritako ipuinak dantzan jarriko ditugu, beraz, ipuinak kontatuko ditugu dantzaren bidez. Amama, saioa, martxan alda hoia, ja holtza gaina atea alda. Ez, hondik ganez, hor gaude, bulu berrari gaude, prestatzen, hondik labetik ateatzeko. Bai, ez ba, dakau emanaldia berezia, estrenoa beintza dakau, abenduaren batean. Vitorio Genean zokian dakau, beraz, buru berari gaude, hori aurrera eramateko. Ze ona. Bai, oindala, urte eta piku, hasi ginen bueltak ematen buruari, aberrundik anora ateratzia, eta, bueno, aterazan... Lehengo, gioi atera behar du, erentzat, gaia, ze gai nahi genuen. Eta orduan, bueno, aterazan hori ipuinak kontatzia, baina dantzaren bidez. Ze ipuin topatuko ditugu hor? Ba, ipuinak Juan Cruz Igerabidek idatzi digu. Beraz, herrieldetako ipuin bat hartzen dugu, bai Gipuzkoa, Bizkaia, Arabakoa, Nafarrokoa, hortikan hartzen dugu, eta gero, bueno, kontatzen dugu ipuin hori, dantzaren bidez, hemen baratxuri badakat, eta da, lehenengo ipuina baratxuria ditzen da. Benetan? Bai, benetan. Nondikan dator hori, Gipuzkoarra da, Bizkaiarra, Gipuzkoarra da, sorgin kaiztoa, eta holako da gauza dezkagu. Eta, bueno, gizu, jende asko gaudela hor barruan sartuta. Azkenian ipuina kontatzen ditugu dantzaren bidez, dantzak aparte gauza gehiago ikusi behar ditugu, baina gainera lehenengo aldiz egiten duela ikuskizun familiarra da. Lau bost urteko gorantzako da. Txikitxoentzako prestatuta dago. Bai, prestatuta dago, ipuin guztia bere puntua dakate, bai, eta, bueno, jende pila dago hor atzian hau montatzeko, eta, bueno, aurten hasi egia, maskara sartzen ditugu emanaldietan, koreografiak denak berriak dira, musikak denak berriak, eta orduan jente asko dago horiteko. Kontatuko izu, ja. Bera, Amamaren papela Loli Astorek egingo digu. Amama kontatuko digu bere kontuak, eta gu dantzatuko digu kontuak. Bera Amama izango da. Bai, bera Amama izango da, estenatokien egongo dalako. Gure Amama. Eta, zordun nola dijoa, adibidez, zenbat irauten du? Esan digute, bueno, familiarra baldin bada, 50 minutukin nahiko, porque jende, umia mantentzeko horrezten atokian, 50 minutuko saiotxo bat izango da. Orduan, karo, dantzan gaudelako, behar deguna da, baitare musika, gure musika egokitu digu, egin digu Josean Goikotxeak. Bai, Josean Goikotxeak egin digu musika guztik, eta barkoitza bere puntua daka, bai, Arabako kontua, Arabako zerbait melodiak sartuko ditu, Gipuzkoakoak, Gipuzkoan erabiltzen dien melodiak erabiliko ditu, eta horrela gaude. Dantzaren bidez, kontatzen ditugu kontu horiek, baina, bueno, baita ere mantentzen dugu oinarria, ez? Gipuzkoan ze dantza mota, ze pauso erabiltzen diran, hori mantentzen dugu. Eta ikutu hori mantentzen dugu. Hori ematen dugu, bakoitzak bere puntua emateko. Eta asko desberitzalda, adibidez, bai, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Naparra, ez da gipagaldeko dantzalde. Dantza, bai, desberdina dira, badakizute, bueno, bentsat, nik ikusten ditu dana, igual denak ez ditu ez dautzen, baina bai, Gipuzkoa eta Bizkaia aldetik gan diferentzia, Gipuzkoan beti, usten dut, bueno, klasikoko gehiago, lasaiago gehiago dantzatzen, Bizkaikoak, harinagoak, gero, bueno, dakal, zapatare txikia, maulera juten gara, kontatzen duen zegoela zapatare txiki bat, eta, bueno, han erabiltzen ditan dantza guztik, beko dantza guztik da, bera, gerritikan berak egiten ditan guztik. Eta, bueno, holako gauza, desberdintasunak hor daude. Eta nola ustartzen dezue hau dana, adierazteko nahi dezuena, ez digarrez izan. Oso zaila, kostatzen ari zaigu pila. Bai, gero imagina sartuko ditugu baita ere, bideok egingo ditute. Imagina, kareta, historik, eta orduan. Maskara daude, Anita Marabillak indako maskara. Beraz, agertzen dira, xeria, txakurra, denak agertzen dira hor, estenatoki hortan. Gero, imagina daude. Gero, jantzi aldetikan baita ere, bueno, berizte izan dira, behiak agertuko dira, behiak emango digu puntutxo bat bere jantziak Oskarrak amendari zigindako jantzierekin. Eta behiak nola iteu dantza? Oso zaila da, kristo movimentua zaila. Gustana moitu seguru. Keba, zigina movimentu batekin, baina gero behiak ezagutu oso lasaiak dira movimentuak, behiaren movimentuak, eta bueno, hori, karo, lehenengo inbiar dezu, zure barruko movida bat gero hori ateratzeko, ez? Orduan bakoitzaren lana izaten da asko. Badaki dantzaria daudela
jota fuego hor bere munduan zarten, azkenean inbiardezu, oain aseriarena, gero inbiardezu, behiarena, gero inbiardezu, txakurrarena, beraz, nola lotu hori guztia. Baina, bueno, guztien de poliki, badi joala arteatzen. Seguro lortuko zuela.